Lotxagabea! Adizkide, traketxa, txiribito naiz, txiribiton. Eta nire izena esan dute, txirri. Txerri ez, txirri. Ale, ospa, hemendik. Kaixo! Arratsaldeon! Gora Tolosa sinforosa! Batzuetan alai, eta beti bihurri, iritsi da mirri! Zorrupatzailea! Txiribiton naiz, txiribiton potoloa, eta ni aldarrikatu naute, Mirri! Ulertu diat, txirri ernegatu egin dukidekin, ez da? Ba, ni ere, bai! Oa, bingoz! Igual dio, ezer gestatuz balitz bezala, eseko gara, Aupa, Lodosa! Oso herri politia da, Lodosa! Eta nolako piperra ditut, Nafarroako nena! Zer datzen da, ba? Hau ez da, Lodosa? Tolosa? Ja, ze Tolosa, ze Tolosa. Tolosa, villa famosa como una vaquera la finojosa, edo Tolosa ipurtziki makarrosa altxa jibosa. Zer dau? Tolosa? Orduan banoa, Pepito, gaur, geltoki berriztuan egin dugu parada. Bai, Tolosan. Tolosako abesbatza lehiaketa. Tolosako babarruna. Oe, Tolosako soinu jole. Ole eta ole, Tolosako jauterien antolatzaile. Ara, Tolosa munduko txontxongiloen erakus lehio izan da sarritan. Eta gaur, txontxongiloi ere, omenaldi xume bat egingo diogu. Iritsi da Tolosara, otxo beldurgarria. Maritxu ere iritsi da. Gezurra, nien hauzen gainatuko. Zutxano gorritxu zara eta nik jan egingo zaitut. Ai, ni naiz txanogorritxu, ni Maritxu naiz. Eta zu txakurxistrin bat besterik etzara. Pitxo. Gezurra,
Ni 8 beldurgarria naiz. Zuk ez duzu beldurra ematen, zuk pena ematen duzu, ja. Neskatila ergela, irentxe egingo zaitut. Otxo tripontzia, txiribiton ematen duzu. Nola aldatu den ipuina. Bai, izugarri aldatu da. Eta orain, bukaera borobila emango diogu txontxongilo erakustaldi honi. Ai! Dagoeneko Tolosan ere ez dituzte otxoak errespetatzen. Arraioa. Vamos, quieto. Vamos. Ze politxa den oihartzunak egitea, ez da? Politxa, aizue, jolas bat egingo dugu? Nahi duzue, begira, zuek izango zarete oihartzuna, Eta ni izango naiz irrintzia egiten duna. Adibidez, nik esaten badut, txirri, zuek erantzungo duzue, txirri, bai? Konforme? Ea ba nola ateratzen den, ea. Txirri, mirri, txiribiton, Agirre Gomez Kortabel Ustegite irabe gaitia! Aia zenolako iskan bila! Txiribiton bitonon, esau konforme orme. Hau marka. Iritsi behizen lester eta burrustaka. Ea, zergatik ez zaudete konforme, Zergatik? Zer dela eta horren beste oihartzun. Hori duk, oihartzun. Ia, rente dina jo itxia izetan. Esango dizuet badat, mirri eta txiribiton, gaur oihartzuna izeneko kantua abestea erabaki dut. Eta kantu hau aurkezteko, era divertigarria eta polita iruditu zaidak. Bukeria galanta egin duk, Begira, sapu horpegia geratu zait. Beraz, sapuen lengusuen abestian behar diegu. Igeldoko igelak. A fastidiarse. Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak.
mesedez, denoko bebearrez, egin dezagun batera. Ordea, Zuhor eta ni hemen, igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak, igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Begira, baina personez beteta dago, hau, kaixo, Badoia. ikusi, personez beteta dago. Bata edo beste polita ere badago, eta guazen, aurrera! Hei, pipa! Mosko, Sebastopoleko titiriteak! Ta zer dugu gaur hemen? Labantxo bat! Ta zer dugu gaur hemen? Beste labantxo bat! Segundo, Ta zer dugu gaur hemen? Beste labantxo labantxo bat! bat. Ta zer egingo dugu labantxoiekin? Sí. Mosko, jolastu! Baina, labantxoak dira. Ah, beldurra dauka! Beldurra? Bai, Laban hauek trukua dute. Bakiko zein den laban hauen trukua? Oso zorrotzak daudela. Pipa, atratipa bezala sartuko izuz labanata. Mosko! Etorri, labana sartuko izuz. Pipa, baina, Pipa, etorri. Terri, nik esan dizut, Mosko, jolastu! Guazera, Bakitairo! Eta zuezten, txalo bero bat gure Moskorekin! Txalo bero bat! Harrigarria gure Mosko! Eta zirkoan dioten bezala, zaila boletik! Ikusi, bat, bi, eta hiru, bat, Txalo bero bat! bi, Txalo bero bi! hiru, txalo bero bat! Eta zirkoan dioten bezala, Jaun Andreok, zaila boletik! Bilatuko dugu bolondrez bat, ausarta, bere buru gainean zagartxoa jartzeko, eta ez asmatu zer egingo duan gero. Zaz! Badago zuen artean, ausartaren bolondrez bat, zu? Bizkanko lerra, Badakit zen izango den gure bolondreza! Pipa! Txalo bat emarentzat merezi duena! Hartu pipa! Eta kontatu hartze! Eta galdera bat! Zeuek danborra jotzen bagizu, ez? Bardan besoa gora lehen ikusi dugu moduan! Eta bat, bi eta danborra! Brrr, prez, pipa! Bat, bi eta... Geldik! Hemen zarata asko du? Prez, altza besoa gora! Eta guaza, bat, bi eta... Brrr, prez, pipa, bat, bi eta... Geldik! Izketa gaitza! Ados! Artista baten bizia bai dago jokuan. Nerea. Prestiba! Tamborra, besoa gora! Brrr, bat, bi, eta... Geldik! Pepillo! Nuna da Pepillo! Pepillo maitia! Berdin Pepitoren gurasoak ez daude gurekin, ez? Bat, bi, eta... Txalo bero bat, Pepitorentzat! Benetan ausarta bai da, txalo bero bat! Ez ezkatu bezala, zaila nahi direnak. Mosko! Orduan zer ariztera! Nere jartzen! Guazen beti, Pepito, korri, Pepito! Etorri! Gerote lagun hau magoaz! Guazen beti, Pepito! Kaixo, arratsaldeon. Doña Morio naiz, emakume xuxena eta zorrotza. Aizue trenkeltokia aldau. Oh, triki-traka-triki-traneko trenkeltokia. Ara, bueno, esan didaten ez hemen sekulako iskanbila egoten da, bai? Eta dena zikin uzten dute, bai? Aizue, eta bihurrikeria galantak egiten dira hemen, bai ala ez?
aurrera, neu jarriko dute hemen fundamentua! Haupa Logroño eta beiba Doña Moña! Gora edukazioa! Gora garbitasuna! Txukuntasuna! Haupa Logroño eta beiba Doña Moño! Zozketa egingo dugu, Tolosar mordoa apuntatu bai da, gure lehiaketa. Hautagai guztiak hemen txegitugu, eta gu, bi goxokin indartxu berritugu, guapoa, jatorra, interiadunak, ia ba. Pepillo bestelakoak. Eta bestela zigo, Hau lehenengoa, isitasuna mesedez, Unai Zabala! Haupa nahi, haupa nahi! Atxaldeon, Unai galdera bat azkeneko inauteritan mozorrotu altzinen. Bai, zertaz? Spiderman. Spiderman, ze ona, zenbat urte dituzu? 8. 8, ederki ba, txaloak Unaientzat! Ezagutuko dugu orain, Unairekin lehiatuko den, neska kasu hontan, Irene Rodríguez! Kaixo, Irene, zer moduz? Ondo. Ondo? Zenbat goxoki sartu beharko duzula uste duzu bizikletara emateko? Zakizu, 10, 12, 8? 10, bueno, 10rekoa, primera. Ederki ba, ziur nao, Feliperi bazkaltzen ederki emango diotela, baina nori gero ikusiko dugu gure lehiaketan. Gero arte lagunok! Aio! Gole Euskadi txistulani! Ez dakizuela, zera aurkitu duan orantzean, lurrean botatan. Txan! 500 euroko biletea izue. Aberatza naiz! Aberatza! Triste nago. Beti probe izan naiz, eta minutu batez, aberaztu egin naiz, eta berriro probe. Baina bosta xola, ez da gaitzik erremediorik ez duenik. Badakit zera ingo dudan. Baboli bat aurkituko dut, apustua jarriko diot, irabazi noski, eta berriro aberaztu egingo nahi. Txirrik! Gauza izango lintzateke ate hori zeharkatzeko? Evidemment, of course, bai noski! Baina atea zeharkatu beharko duke, begiak hermetikoki estalita, eta erabateko ilumtasunean burgilduta. Bai noski, egingo dira, dudarik gabe! Erki, apustua jarriko diat orduan. 500 euro ezetz lortu. Nirri hau da! Inoiz egin duan apusturik lerdoena. Irabaztiko diat, bai noski! Bueno, ba! Irabaziko diat, bai noski! Txirri, aize! 500 euro.
Kontra apustu egingo dian, Mirri. Begira, 500 1.000 euro emango ditiat, ik ziri hau bera txiribitoni sartzen badiok. Iufala, eso. Aberatza ese multimilioi duna izango nau, Mirri Rockefeller! Ale. Txutxu mutxu gutxiago. Txiriton, estali begiak eta zeharkatuzak ate hori. Guapote hauen? Bai, izena, guapoago. Ez ere ematen duk, Brad Pot. Hala, orain, mesedez, artea zeharkatu. Nola zeharkatzen den? Hau da, babua, Oinez, baboli, oinez. Ja, mugi ipurdia. Demostrazio egin behar diat? Hau da, tipo tentela, Bozoloa, Haingo diat demostrazioa bestela, ez diagu inoiz bukatuko. Ekarri betaurrekoak. Triste nago! Oso triste nago! Oso triste nago! Tira, Mirri, tira. Apustu ziztrin bategatik ez gainuka zerretuko, ez da? Gauza bat egingo dugu. Kantu polit bat kantatuko dugu. Ene txiki. Ene txiki, ene polit, ene maite zaitut. Zatozaldi gainean eramango zaitut. Bimbilin bombolon, bimbilin bolon bolonia. Nire maitea nik zuretzat, opil sorta bat badaukat. Erdia emango dizu, beste erdia niretzat. Ene txiki, ene polit, ene maite zaitut. Zatozaldi gainean eramango zaitut. Bimbilin bombolon, bimbilin bolon bolonia. Bimbilin bombolon, bimbilin bolon bolonia. Nire maitea nik zuretzat, opil sorta bat badaukat. Erdia emango dizu, beste erdia niretzat. Ene txiki, ene polit, ene maite zaitut. Zatozaldi gainean eramango zaitut. Bimbilin bombolon, bimbilin bolon bolonia. Bimbilin bombolon, bimbilin bolon bolonia. Bimbilin bombolon, bimbilin bolon bolonia. Bimbilin bombolon, bimbilin bolon bolonia.
planifikatu ditugu. 12 lehiakide bakoitzarentzako. Lehenengoa mentxe daukat. Nire aldamenean Unai Zabala izena du, 8 urte ditu. Zaramakoa da eta izue primeran pasatzen du ikastolan lagun pila bat ditu. Ara, Daniel, Aimar, David, Jon, eta izue Mallorcan pistinetan guztua ibiltzen da, baina lasai plantxan ibiltzen delako. Así que lasai, Animo, Unai eta Txalo aberetzako! Oso ondo, hona hemen lehiaketako bigarren partaidea, neska jator honek, Irene Rodríguez du izena 8 urte eta behasaindarra, patinetan ibiltzea, mendira joatea eta arte hezkuntza ikaragarri gustatzen zaio. Oporrak Cambridgeen pasatzen ditu, ama izan nahi du nagusi izaten denean, eta ikastolako lagunak eta familia agurtu nahi du, beraz, zuen Txalo hau beretzako. Lagunok norbait gozez daukagu, zein falta da hemen? Ja zenago? Felipe! Ja batortzen den gure tren maitea, hementxe dao! Ederki ba, gu lehiaketarekin hasiko gara. Ara, Unai, hementxe dituzu zure 12 goxoki gorriak, bai? Hori da zure lekua, eta nahi duzunean, banamanan, hasi zaitezke! Ia ba, bota lasai! Lekutik Unai, hemen atzean, hoxe! Sartu alda? Bai, ba! Ba, dijoa, oso ondo! Haupa Unai! Bi, primeran! Ia ba? Ai, ia punteria hori, Unai! Iru, oso ongi! Ai, primera naizea lasai, Ia ba? Ai, animo Unai! Ia ba? Lau, oso ongi! Haupa Unai, bost! Bika naizea! Sei, Jesus, notelau punteria! Zazpi! Eta... Zortzi! Oso ongi Unai! Bukatu da zure txanda, primeran egin ez zuetarri nerekin. Lasai. Eta orain Ireneren txanda. Zure txanda, hartu tokia. Hemen txituzu zure goxoki urdinak eta banan-banan, bota, bai, animatuta? Ederki ba, hasi nahi duzunean! Iepa! Ai! Ia ba, lasaiago. Hori da, bat, orain hartu diozu. Bi, oso ongi, haupa Irene. Iepa, ui! Ia ba, ui! Haupa Irene, animo! Iru, oso ongi! Ia ba? Ai! Ia laugarrena sartzen da. Lau, oso ongi! Haupa Irene! Bost! Bikain! Sei, oso ongi! Ai! Ia ba hau! Zazpi! Eta azken aukera? Zortzi! Ederki! Ia baitut ezagun guazten aurrera! Etorri nerekin! Lagunok, lehiaketa ez da bukatu izan ere, bakoitzak 8 sartu ditu, beraz berdinketa daukagu, ja Pepillo. Ai, errunetaren garaia! Ja ba! Ai, urdina! Oso ongi! Ederki ba, lagunok, azkenean, urdinak irabazi du, beraz, Irene, gure gaurko irabazlea da! Txalo aberetzako! Haupa Irene, gure txapeldun handia! Baina guk hemen ez dugu inor eskutsik uste, beraz, Unairentzako raketa zoragarri hau daukagu, ederki indu! Txalo aberetzako! Zorionak Unai! Eta Irene Rodríguez, gure txapeldun handia da, eta trikitraka-trikitroniko oroigarri bezala, bizikleta, dotore hau eramango du opari, eta zuen Txalo, aztezina! Zorionak Irene, eta gure eskolaztera goaz, agur lagunok! Hazen! Ondo, Duzue, herri honetan kirol asko egiten duzue? Seguro futbolean egiten duzuela, ba? Eta saskibaloian? Ez? Eta eskupilotan egiten duzue? Ez? Oi, ara. Kirol egiten duzue beraz, ez da? Ba gaizki! Oso gaizki! Kirola egiten duenak izerditan egiten du! Eta izerdiaren kiratxa, nazkagarria da, iguingarria! Beraz, hemendik aurrera, debekatuta dago kirola egitea! Bai! Haupa Logroño eta biba Doña Moño! Kirola! Kirola!
Kontxo Txiribiton. Zer? Denbora pasan? Tira, aspertuta baldin bat zaude, mesede bat eskatuko dizut. Zaindu izkidazu puxik hauek, mesedez. Eskerrik asko, Txiribiton. Lagun fina zara. Ondo zaindu, Baliotsuak dira, orain enkargu bat egin behar dut. Txiribiton, non dauden ere puxikak? Hauek ez azaburu. Lehen utzi dizkizudanak. Zer gertatu zaie? Horko txotxolo horrek damutuko zaio. Aizun eskato, azken aldia izan dadila, baina azkena, entzun duzu? Azken aldia, azken aldia! Tira, Txiribiton, puxik hauek utzi behar dizkizu. Beste enkargutxo bat egin behar dut tamalez. Ondo zaindu mesedez eta ez daitezela ume hauen eskueta iritsi. Txiribiton, non dauden ere puxikak? Jan egin dituzu, ala? Horko neska horrek? Aizu, Txiribiton, zalantza bat daukat. Neskatila hori hor baldin badago, eta puxikak hemen, nola ziztatu ditu? Aizu, Txiribiton, magia ez da existitzen. Esan egia. Zer gertatu da globoekin? Nork ziztatu ditu? Nork ziztatu ditu? Txiribitonek, Txiribitonek! Kontxo, Pepitxo, urduri ikuste hau, ze berri? Ze berri. Astak irten honek, zigorra merezi du, zigorra. Ez du sekula santan berrio ere zuekin kantatuko. Inoiz. Zigor galanta, Pepitxo gure Txiribitoni jarri diona, mutxuari kantuan egitea debekatu di. Bai hori ze, Jose Mondragon bera ere, harrituta utziko likek, kaska jorrek. Jose Mondragonek dauko katua borgala, Geurean bezako tamonona, hain bere targala. ai si, Ai no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuliano. berroketa mar erraldez Zerbait gutxiago, erratako pixu eta monona pixaturik dao. ai si, Ai no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuliano.
plazan erregalu mortzila. Espainiako ipatuta monona Andabil mutila. Ai, si. Ai, no. Markeroliño, marketxuleta, marketxo no. Surmintz eta belarrixak ondo gordetako. Auzoko gentientza monona San Cristobaletako. Ai, si. Ai, no. Markeroliño, marketxuleta, marketxo no. Hau ez da Logroño, baina biba Doña Moño. Barkatu lehen. Zuei goxokiak gustatzen zaizkizu, Marrubizkoak? Eta laranjazkoak? Ai, eta txokolatezko goxokiak? Ba, txarto! Oso txarto! Goxokia janezkero hortzak usteldu egiten dira. Eta hemendik aurrera, hortzak ustelduta baldin badituzue, ez zarete geltokian sartuko. Hor konpon Logroño, baina ni naiz Doña Moño. Garbitasuna! Aupa zuzentasuna! Biba edukazioa! Txintxo! Guazten ebentxe gaude, kaixo lagunak. Lenguak baina utxixiagoak orain, nola posible? Lenguak baina asko zer utxixiagoak hauek, Zirezta zure egin dezak. Guazten da! Eta aurrera! Biba! Mosko, Sebastopoleko titiriteroak! Mosko? Zer da eskuan daramazun hori? Hemen! Bai. Nere matematika kuadernoa, ni inora ez naiz joaten matematika kuadernori gabe. Egunero hogeita bost mila bat ariketa egin behar ditut nere burmuinak adimentsu mantentzeko. Moskok matematika kuadernoa? Zer? Ha! Ekarri da zuanea, mesede. Zuk ere hogeita bost mila ariketa egin edituzu ala? Bai. Zer? Kuaderno hau! Inork ez du erabili gutxinez hogeita bost mila urtetan. Zer diozu gezurretan naizela? Nik esan dut, hau, inork ez du ikutu. Hogeita bost mila urtetan. Nik nire burmuinak alimentzu mantentzeko hogeita bost mila ariketa egin behar dut egunero. Edo nire ikusiko duzu. Zuk duzu kuadernoa, ez? Ariketa zuk zeuk egingo duzu. Ez aiozo horko neskato itxusiaren aldamenean dagoen horri. Bai. Hiru zenbakikoa ez, be zenbakiko numero bat idazteko. Bi zenbakiko zenbaki bat. Hau, Batetik eunea. Baina bi zenbakiko numero bat, Eta zeuek pentsatu. Zeren eta zeuetako norro. Egina duzu? Borran ez aiozu beste neskato herri. Hiru zenbakiko numero bat orain goretan, bai. Batetik 500. Zaila benetan, Eta hirugarren personari ere. Eta horko orain goretan ez aiozu beste neskatzea horrubia. Bai, guapari ez, aldamenean dagoenari. Guapari ez eta aldamenean dagoenari. Bai, horri. Hiru zenbakiko numero bat, batetik 500 ere. Eta orain galdera bat. Zeuetako norbaitek ekarri du ordenagailu pertsonala. Ekarri duzue kalkulagailua, ba orain zaila benetan jarriko dizue, zeren eta nik ez dut batuketa egingo. Zu zeuk egingo duzu batuketa. Zenbaki guztien batuketa, 3 zenbakien batuketa. Bai. Horik, inteligente horpegia daukan neskatxa bakarra horrena, bai, horrena. Ezkerrago, inteligente horpegia daukana, hori da. Bakarra fijatu endo, hemen, zein gehiago dauka. Azkar izatearen horpegia. Badaki zeinen emaitza? Ez daki? Badaki batuketa egiten edo ez? lasai, Bai, zaila da, 3 zenbakien batuketa da, gauza benetan. Baukau! Zein emaitza? 986. Barkatu? Meriendatu aldezue. Madanon artean, 986. Barkatu? Altuago! 986.
50 izan duzu, ez? Hemen nire burmuina erabiliko dut, eta hemen nunbait markatuko dut zenbaki hori. Zure ipurdian ez. 986. Badakin hori, hementxe! 986 batuita, plosta! Hementxe dago. Esan diazuen, 986 txalomero bat ere, ez dut, Ni bainaiz! Protagonik guapoena, txalomero bat ere zuruteta! Zagoan eretzak, ni bainaiz protagonik guapoena! Egin dut ondo edo, Agur lagunak, desplazante! Boletina jaso berri dut, eta irakurri egingo dizuet. Pepillo atorrantea, 2 puntu. Beldurrezko argazki lehiaketa antolatu dugu, puntu. Baina lasai, koma. Zu ezin zara aurkeztu, puntu. Zuk ez duzu beldurrik ematen, puntu. Zu barregarria zara, puntu eta kabo. Ni barregarria? Ixo! Eta ezkit txantxa gustatzen, nahikoa da. Euskal Herriko agiri nazionalerako argazkia eskatu didate. Aupa Logroño eta biba Doña Muño. Arratsaldeon, dama agurgarria. Arratsaldeon, gazte kaballerosoa. Mira, gaztea ez, baina kaballerosoa bai. Oso kaballerosoa. Ni nor naizen jakin nahiko duzu, noski? Noski, Esango eder dizut bada, galantori. ni argazkilari profesionala nauzu. Txirrik, klik, zure erretratua, xik. Xik! Horixe behar dut hain zuzen, argazkilaria! Bai, ea ba. Jartzaite hor, mesedez. Ez. Hobeto jartzaite hemen. Ez, lekua proposatu batu behar du. Ea, Hemen aterako dira zu argazkietak kitio. Bai. Ateratzen dugun lekuan, zu beti aterako da zure aurpegi liraina. Jarri hor, mesedez. 1, 2, 3. Ale, erakutsiko dira zu argazki eder hori. Berehala. Baina zer da hori? Zu ez zara argazkilaria? Zuen artista hutsa zara? Alde mendik!
Kontuz, perretxiku? Ojo, Nien naiz patxeko, Barkatu nire atrebentzia, daman askagarria. Zer? Sekulako mokogenia daukazula iruditzen zain, Zer? Ni argazkilari famatua naiz, Nirrirekin, denasekin. Oh, beraz, zuk aterako nauzu, nigan dagoen ederritasun guztia. Ez da zaila izango. Ateratzeko askorik ez dago eta... Beno, nora nahi duzu jartzea, horrela? Edo, egun pixka bat, horrela? Egia esan da, astronauta itxura ikusten dizute. Altxa besoa. Altxanka. Zikoina ematen duzu horrela. Azten du burua batera eta bestira. Aterako dira zu argazkia bingoz. Argazkia. Bat, bi, hiru. Erakutsiko dira zu argazki eder hori. Argazkia, noizki, argazkia, Zu argazki gintzaren terrorista zara! Ospa! Ospa! Hauka lapita, martxa honetan agiririk gabe geratuko naiz. Morosko, aterako didazu argazkia. Aterako didazu argazkia bingoz! Orain, erakutsi dazu argazkia. Har! Ave Maria Purísima! Artzaitxakurra ematen dut. Ara, politagoa egon nahi dut. Politagoa! Oh! Argazki politagoa! Argazki definitiboa!
eta pikutara argazkiak. Kuku, doña Moño, eta kukurrukula gurrainea. Eta nahi alduzue beste batean gu ona itzultzea? Bai, Pepillo, apuntatu agendan, Tolosara itzuli behar dugu triki-troneko lagun guztiekin. Osondo, eta denok etorri behar dugu, ala nahiago duzueni bakarrik etortzea. Jo, Pepillo, baina noizen hartu behar duzu etzarala protagonista bakarra, Ah, ez? Seguru? Seguru. Ara, gogoratu mozolo honi favorez zeintzuk diran gure hiru izar distiratxoenak. Txirri, Mirri eta Txiribiton! Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Barregikan bapo, guazen bai plazara. Antxen egingo dugu, gogotik algara. Barreginikan bapo, guazen bai plazara. Antxen egingo dugu, gogotik algara. Oraindikan mutila, barretxo bat bota. Bota beste bat, oraindikan bota. Oraindikan neskatxak, barretxo bat bota. Bota beste bat, oraindikan bota. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai.